Gogoan daukat amak guretzat idatzi zuen lehenengo ipuina. Hortzadarraren koloreak lapurtzen zituen ipotx baten istorioa kontatzen zuen. Mundua zuri beltzean ikusten zuten bi neska txikiena. Koloreak berreskuratzeko, hortzadarraren beste aldera bidaiatu behar zuten. Erromako zubia gurutzatu. Ez ditut ipuinaren xehetasunak gogoratzen, baina askotan pentsatzen dut irakurtzea ere horrelako zerbait dela. Ezinezkoa den bidaia bat egitea, hortzadarraren beste aldera, hizkuntza eta errealitatearen beste aldera. Bizitzak koloreak galdu dituen momentu guztietan, liburuengana jo dut. Hitzek ez dituzte nire zauriak sendatu, baina minari izena jartzen lagundu didate, bakarrik sentitzeari uzten, iluntasunari ihes egiten. Gaixotasunak hitz egiteko eta mugitzeko gaitasunak kendu zidanean, hobetik atera ezin nintzenean, literaturan babesa aurkitu nuen, negua bere gordelekuan igarotzen duen animaliaren antzera. Eta kristalezko itsasoekin amets egin nuen, antzinateko jainkosekin, esan ezin diren, margotu ezin diren lurraldeak ezagutu nituen, maitemindu nintzen, nire gorputzaren mugak desegin nituen, birikak tintaz eta paperez eta hitzez bete nituen. Eta barrura ere begiratu nuen, minaren begietara, baso beltzaren bihotzera. Inoiz ez garelako itzaletan galduta dauden bakarrak, iraganeko mamuek ere, gaixotasunaren araoa ezagutzen dutelako, gorputzean gertatzen dena hitzekin esaten saiatu direlako. Bizirauteko ipuinak eta poesia behar ditugulako. Poema bat itzultzen hasi aurretik, testua ozen irakurri behar dugula dio nire itzulpengintzako irakasleak. Hitze gorputza zeharkatu behar dutela, ahots kordetan, hezurretan, biriketan sentitu behar ditugula, etenaldiak eta metaforak haragi bihurtuz. Irakurtzen dugunean, testua eta gorputzaren arteko muga desegiten dela pentsatzea gustatzen zait. Olerkiak hezur mamitzen direla, zainak irekiko bagenitu, tinta isuriko luketela. Izan ere, literaturan muga guztiak desagertzen dira. Denboran atzera egin dezakegu, antzinako Greziara, Mesopotamiako tenpluetara, edo aurrera, oraindik existitzen ez den etorkizunera, izarretara, beste unibertso batera. Espazioaren logika eta distantzia ere ispilatzeak baino ez dira. Gaur Euskal Herrian egon gaitezke, eta bihar Islandiako sumendi baten magalean, edo itsasondoan, edo lurraren azpian ezkutatutako jauregi batean. Egan egin dezakegu, gureak ez diren bizitzak bizi, ezagutzen ez ditugun hizkuntzetan hitz egin, eta hil eta bizsortu. Errealitateari ihes egin, ala errealitatea ulertzen ikasi. Esan ezina esaten saiatu behin eta berriro, mamuekin hitz egin, hortzadarraren koloreak poema batean aurkitu. Amak irakatsi zigun bezala, literatura babesleku bat izan daiteke. Batzuetan, liburu bat irekitzen dudanean, sorgindutako etxe baten atea zeharkatzen dudala iruditzen zait. Hasieran gelak ilunpean daude, baina begiak ixten baditut, mamuen ahotsak entzun ditzaket, landarez eta lizunez jositako paretak zeharkatuz. Eta gutxinaka, ahots horien kadentziari jarraituz, konjuratzen dituzten irudien bitartez, etxea kolorez betetzen doa, amaren ipuinean bezala. Eta barnean gordetzen ditudan itzalak ere, baretzen doaz, dena ahots, dena kantu bilakatzen den arte. Bapatean 7 urte ditut, ohean gaude, eta amak bere ipuina kontatzen dizkigu. Koloreak itzuli dira, bizirik gaude.